irratia. Txalo bero bat! Bueltako delako Jon Andreo! Estegun bat, Maketo irratiarekin. Maketo irratia bueltan dau, Martin! Astero egiten dugunez, Ja, total, Nola beritzen da, pasaden asteko maketoa... Bai, oso polita izan zen. Eski izan zen... Top maketo. Top maketo, bai. Literalmente nire maketori guztukena pasaden astekoa, benetan. Berriz ere bueltan gauz, ze ondo. Faltan botatzen nuen maketo erratia, Falta botatzen nuen rasista izatea. Hori junero, Baina, bueno, zelan bihazte hauek, Martin. Zelan. Ba, ze puta zene. Ez dakit zer komendatu dezakegun. Bihazte egon garerako, egon gara bihaztez, maketo irrati egin gabe. Izan da, bihazte sabatikoak. Bai, osea, ez gara eserez egoten... No, ez gara eserez egiten egon. A ber, baino... Gauzak egin ditugu. Baina esan da, konkretuk egin duguna da erabakitzea orain ez ditugula gauzak egingo. Literal. Osea, eman ditugu bi aste erabakitzeko gauzak... Etorkizun urrun batean egiteko. Gero egingo ditugula. Ez que me cago en Dios, Genituen gauza asko planeatuta eta atxeratu behar izan ditugu. Bizkat putosan eraka. Bai, literalki, bai. Honena Martinek aurpegia erakutsi zinia. El patxiri aurpegia erakutsi diozu. Bai, ez dakit. Irrintzi edo doaineko belarria apurtzea. Buah, ya te digo, es que... Claro. Hor soinua jartzen hori zen, tipo, gorrille, en plan... lo... Izan bat dan bezala. Gozako nola entzuten den? Ondo entzuten... gaur ez dakit fijatu zarien, baina bi mikrofono ditugu. Orduan gauz pizkat esperimentatzen. Gainera aldatu dugu kameraren espota. Bueno, behartuta aldatu dugu kameraren espota. A ver, nola entzuten da? Ondo entzuten zaizu, bai. Todo profesional. Horren egin bi mikro ditugunez, egon gaitezke, pues, teorian hobeto entzungo zaigu, bla, bla, bla. Gaur egin la huevos cam. Egin dezakegu. Errezago egin daitik. Gaurko maketoa oso berezi izango da. Bai. Gauzak erdi prestatuta dauz. Gaur atalak eta guzti ditugu prestatuta. Eta gaurkoan zer da maketo hau mugitzen ari dena? Zer da, ze emozio eraman gaitu ona? Ze emozio eraman gaitu azkenean berriz ere maketora voltatzea? Gorrotoa. Gorroto! Kontrako gorroto. Agurra zuretzat, gorroto. Gorrotoa. Baina, noren kontra? Israel estatuaren kontra. Zapotxin, ez dago zer egin. Bueno, ez dakit entratu basarien. Gaur maketo. Baina, duela 75 urtetik ona, aprox. Entratu zarien, genocidio bat ematen ari dela, así. Gutxo gara bera. Plan, aprox, duela hainbat urte, hasi zela movida hau. Bete, esa goratzen zarie, edo ezagutzen dozue, a ber, igual eskau pizkat erdi indi da, baina Alemanian... Ez que nire atalean itxengo dugu historiaren inguruan. Orduan, vale. Atal historikoa hobeto utziko dugu nire atalean. Alemania-Israel. Nor da Lakrasti? Pues ez dakit. Lakrasti nor da? Zui datzi duzu? Ez nik ez dut idatzi. Kapitan Luz Spiderman derrak idatzi du, nor da Lakrasti? Kapitan Luz batek idatzi du lehen. Nor da Kapitan Luz bat? Ez dakit. Hombre, bere izena guapo dago. Esan barra dut. Izen kuriosa. Luz pizkat erdaldu. Ja, hobeto Kapitan Argia. Bai. Edo Captain Light. Argi kapitaina. Lehen argi kapitaina. Lehenengo argi kapitaina. Lehena. Bueno, kontestuan jartzeko. Un poco... Zer gertatu da azkenengo asteotan? Pues... Aplo, ezakit.
A ber, pues, dana azteko komentatzen. Mila jende hor kanpoan beti bezala. Gure fanak, ez que dauz bertan kanpoan gure fanak, No, pizkat kontestuan jartzeko edo gai honekin sakontzen hasi baino lehen, hasiko gara hitz egiten duela gutxi gertatu zen txiki movida bat. Eurovision! Eurovision! Eurovisioaren alde gauz. Super alde. Eurovisia ikusi dugu, Eurovisia egiten duen guztiaren alde gauz. No, bira, gauza bat esan beharra dut. Eta Eurovision aldarrikatzen dugu, Europarrak sentitzen garelako, Euskalduak baino lehen Europarrak gara. Gauza bat esan beharra dut. Nik Eurovision urtero, ia urtero ikusten nuen. Literal, betianik zara el jodido friki fan. Ez. Gainera duela bi hiru urte. Ese dice el hijo de puta, tío. Dice el hijo de puta. Ez. Jarri. Hori da, zer da hori? Egia da, urte baten, kendu zuten ikurriña. Egia da. Baina, bueno, ez zuten kendu eskena. Ja, no, baina garai batean bai ilegala zala. Uste dut ez Bai. Tokoto. En plan, Eta ez da zenak dira. Crimea, Euskal Herria... Kosovo. Kosovo, be? Ez que Kosovo ez denez estatu bat, eta hor gauza mobides dauzelako. Baina, Kosovo ez dago onartuta... Uste dut ez? Non handik dago onartuta. Herrialde batzuen gatik bai. Seguro. Osea, adibidez, eskolan, praktiketan nengoenean, Europako herrialdeak estatu desberdinak ikasi genituenean, Kosovo ikasi genuen. Irakasleak komentatu zuen Kosoverekin zegoen movida guztia. Irakaslea marxista-leninista alako, osea, vamos a ver. No, baina ikasi genuen plan de Kosovo ez da guztiz onartuta mundu mailan tal, baina hemen ikasiko dugu. Bueno, ikurriña uste dut, bueno, suposatzen dut, uste dut, eta garaian, suposatzen dut. No, geroago, baina zuten como konexioa de, eta erabiltzen du ikurriña, orduan ikurriña, bandera terrorista bat da, tipo, jo que se, pues... Baina, atera da noizbait Eurovisionen ikurriña, ez dut inoiz ikusi. Igual norbaitek eramain. Zaibez, Palestinako bandera bai ikusi dudala, besteenak ez dakit, verdad. Baina baike pega dibez Kosovorena agertzea, baina Euskal Herriarena, ikurriña ez dut inoiz ikusi. Euskal Herriarena hitzarekin? Ojo, Legendario. Baina hori ni urtero ikusten nuela Eurovision, aurten ez dut ikusi, kostatu zait ez ikustea, gustuko nuelako ikustea, espektakuloa, kontatzen zituen espektakuloa, baina aurten, pues... Israelek batez ere finantziatzen duen ez Eurovision. Hombre, eta literalki Eurovision esaten du Israel. No, Eurovisionek esaten du Palestina. Ai. No, baina eske gainera Eurovision da Eurovision festival apolitikoa da, hemen bakarrik musikaren alde egiten dugu, musikak batzen gaitu, baina Rusia kanpora eta Israel barruan. Australia barruan. Australia. Bueno, baina Australia, porque... Australia eta Israel da, garai batean izan... Australia me la suda, tío, pues yo que sé. Australia eta Israel sartu ziren izan zirelako bere garaian herrialde gonbidatuak, batzutan lehen egiten zutelako hori, este año el país invitado, tal, eta gero... asko gustatu zitzaionez, supongo, haien herrialdeari eta dirua jartzen zutenez, baia geratu ziren como betirako. Eta bueno, pues imaz, aurten movida gondala, nik adibidez irakurri dudana Twitterren. Bertan, aurten parte hartu duten partaideak, Eurovisioneko partaideak, esaten zutela, ezin zirela espresatu. Haiek nahi zuten bezala. Hombre, noski. Nabaria zela giroan zegoen tentsioa. Movida guztiagatik. Herbereak kaleratu zuten dituzte Israelen kontra itatik. Baina, literalki. Ez que, claro, argi ez da utzi. Egun batetik bestera kanporatu zuten. Zeo zer irakurri Twitterren, baina ez dute zer fijo irakurri. Gauza, edo ofizialki izan da, Herberetako abeslaria edo taldeko batek eraso egin dula
edo jipoitu egin dula ez daki zer, produkzioko neska bati, una cosa así. Baina ez dakit den tipo egia den, ez den egia, tipo pizkat igual entramado turu, el Mossad egiten tu. Orduan, pues, we don't know. Eta hori, nire pena ematen zidana zan hori, ezin espresatxa bira adibidez, aurten Espainiak eraman duen abestia Zorra, abeslariak, justo pues, Eurovision ostean egin zieten elkarrizketa abeslariei izbarkatu dantzariei, eta dantzariek esan zuten, nabarizela bertan zegoen tentsio ikaragarria por ese tema del que no se puede hablar. Palabras textuales. Plan. Es que... Claro, es que simplemente aipatzea edo olako zer esatea jasen de... Baina, es que gainera ezin zenuen ezer aldarrikatu. Adibidez, ezin zenuen bakea aldarrikatu. Ja hori da. Que hori da super fuerte. Gauza guztiei urtsi gora bera zentura egiten zen. Gertatu zitzaion... gertatu zain ez dakit, Eurovisioneko parteide bati ez dakit zerrialdekoa zan, baina esan zuen zer de, ez dut goratzen orain bere esaldea, baina bai, bakearen bila, bakea eskatzen dugu, no seke tal, eta insta, bakea esatean, urbildu zitzaien, urbildu zitzaien, bi gizon atzetik, rollo de, mikroak entxera, eta neskasi ez bakea ez, nahi nuen esan de musikak bakea transmititzen duela, no seke, en plan, aldatu behar zituen momentuan hitzak, porque insta esan bakea eta hau grabatuta hau, zeuden, pues, los errealizatzaileak, lo que sea, urbildu ziren, pues, como mikroak entxeko, edo hori ezin duzu zan, hori sartu, tal. Irabazleak atera zen esan zuen zerbait, eman, musikak bakea ekartzen duela, edo, ea musikak bakea ekarri alduen, eralako zerbait esan zuen. Eta gero behin Eurovision bukatuta atera zen Irlandako partaidea oso virala izan dana, porque esaten zuten zuela un pacto con el demonio, no sé qué, tal. Bueno, eta en contra, segura. Esaten Eburen uste dela Europe, no sé, ez dakit nola den euskaraz radiodifusión, o lo que sea, honen kontra atera zan esaten, bizitako esperientzia penagarri izan zala, oso kontra zegoela haien iritzikin edo montatu zuen guztiarekin, eta bueno, pues sin más, holako movidak. Plan, bastante potente aurten gertatu dana. Eta gero be, adibidez, Espainia mailan, lehen komentatu dana, teleboto da, oza, gero zuk ikustean, boskatu dezakezu zein izan den zure zaurik guztukena, zure herrialderi guztukena, eta Espainiak telebotoan botorik gehienak Israel estatuaren txat bidali zuen. Haren uste dut hori egia izan aldala, ze Espainian, gutxienez interneten ikusten da pila jende dagoela Israelen alde. Osea, Espainia, gutxienez interneten o Twitterren eta holen ikusten dana, ni arrara egiten zait, pero bueno, suposatzen dut no, es que gainera, jendea rasista dala eta holan. Nik Twitterren irakurri nuena, edo irakurri dana da, Israeli boskatu egin zuten jende gehiena, zen simplemente por ir en contra de los rojos. Osa, hori zen Twitterren jartzen zen, os jodéis, esto es pa joder a los rojos, no sé qué. Bueno, sin más. En plan de, ¿votas al PSOE? Hay que votar a Israel. No, sobre todo, nire aitak uste zuen. Upa. Mossad, Israelen inteligentzia zerbitzua, botuen putxerazo bat egin zula. Eta, sinceramente, izan deteke. Porque total hori lortu baretuzu telefono zenbakiak eta SMS-ak bidali. Osea, horrako erraza da. Ja, eski hori nibe pentsatu nun, en plan, estatuak dirua jarri dezake zure bere buruari boskatzeko. En plan, jarri, jo que se, zuk adibidez ez duzu milioi bat edukiko, baina jo que se, Israel herriaren txat, edo jo que se, estatu handi baten txat, jartxa milioi bat euro, pues jo que se, irabazteko bere realdeak, no le supone mucho. Pues fíjate. Baina, bueno, sin más. Sin más, Israel una cosa, no? Bai, gero dauz bideo batzuk, pues dakit jarri alditu. Gainera, bai, osea, Eurovisionen aldetik
zentsura asko gonda, porque adibes, Israelek abesten zuen bakoitzean, Beinat sartu dut argazki bat tarifean. Da meme, lehengo memea, sin más, por si en algún momento jartzeko. O sea, Eurovisionek zati asko zentsuraten zituela, Israelek abesten zuen bakoitzean, bertan estadian zeuden jendeak asko pitatzen zuelako, bere kontrata, no sé cuánto, eta gero zuzenekoan ez ziren entzuten pitadak, eta horren ordez jartzen zituzten txaloak. Bai. Pero bueno, hori... Se ha manipulado, pero súper claro. Bai. Pero bueno, a ver... Es que finean Eurovision, gutxienez urte honetan, Israel da. Osea, Eurovision Israele kontrolatzen du, oraintxe bertan. Eta ikusi da baita ere, pues hori, Herberen botatzaren erabakian, Israelen telebotaren puntuazioan, eta gero, atera dira pila bideo de Israeleko periodista bat, Gonzala, bueno, sin más, que está tocando la polla, tío, que tiene una cara subnormal. Beitu. Nola? Es que dago Israeleko periodista bat ezakin más, sin más. Pues egon zala, tipo, jendeari kasetari bat, egon zala jendeari, tipo, provokatzen, movidak eragiteko, eta horrela, lortzeko jendearen, pues, promozio txarraitea, edo... Bai, en plan, metiendo mierda, bai. No, eta, adibidez, Herberekoei, ja finaletik kanpo zeudenean, gizon honek joan zan haienen gana, eta esan zien, tipo, zer, ez zaituztet ikusi eszenarioan? Hostia, Eta literak, dago grabatuta. Eta Herbereko bat esaten zio, mazten da horra, ez dakitzen esaten dion, bueno, como de, chaval, cuídate, eta esteak behatzen du kamera eta eten du. Yo que he dicho. No, ya, en fin. Mira la cara de gilipollas que tiene, tío. Bueno, baita ere, gutxienez nire partetik esan nahi dut, no ikusten dira gordetako gauzak? Hemen, elementos gordadas. Haupa, beltxetau, bai, bueltan gauz. Maketo podcast apolitiko bat da. Nik esan nahi dut, zerbait antisemita nire barnean gorde bar badut, eman, saietuko naz antisemita ez izaten. Errepresio hori egin bar badut, errepresio egiterakoan, meso antisemita bat... Burrada bat esan beharrean dantzatuko du. Hori da, dantzatzen hasiko naz. Orduan, eski, soilik, berarpegia ikusten, tío, eski, hasiko naz dantzatzen, vamos. Bueno, eta atara zen, baitere Irlandako... Edo ez dakin noren LGTB-ren batean, ez dakin, que hostia zen. Eta atara zen, Grecia. Eta atara zen, como... Egiten como que logura zokala, bueno, así, el gilipollas. Baina hori badakizu zergatik izan zan, ezta? Porque Greziak, que por cierto, gigatxar emakume hori, o sea, super maja. Plan, aurtengo Greziako, ez dakit nola esan, representante, nola da euskaraz representante? Itxera izan da, eta Greziako neskonek Israelek hitz egiten zuen bakoitzean pues, mitiko kameren aurrean hasten zen arrausika pues, simaz, fastidiatzeko. Osea, hori egiten zion Israelko kasetariak Greziako partaideak hori egiten zuelako. Nor da hori? Ez dut esango, ez da zein etzen zaidan pertsona horrek esaten duena, esaten ez duena. Uste dut badakidala nordan. Bere txilinoa ikusi da? Ez. Ordan ez dakin orden. ¿Cómo? Bueno, sin más, Eurovision izteko. Eta gero, Espainiako kasetari bati ere, que momentu baten esan zuen Free Palestine eta horrelako zerbait, hasi ziren como... Bien de bueno, ez eratzotzen, pero tipo como akosatzen, eman, beren atzean zeuden, grabatzen ari ziren, gauzak esaten bora guztin,
Y bueno, sí, suena un jaleo. Vale. Eta está diciendo honekin porque Vale. Eurovisión israelí da. Y Eurovisión Israel da boikot Eurovisión. Basiko gara nire atalarekin, nahi duzu edo bokeztu Bueno, nire kotere gozo prestauta. Ez dakit zerekin hasi nahi duzu. Boden zait, oza... Azten gara nirearekin eta gero zurea. Mea. Oza, bakit zer den zurea orduan uste dut como que pega más. Vale. Nire atala. Uste dut guapo dagoela nire atala, oza, nik gustuko dut asko. Interesgarria da. Eta hitz egingo dugu pizkat arkeologiari buruz, bale? Que joder puta. Lehenik eta behin, gauzak esango ditut, baina ez naiz arkeologoa. Ez dut puta idearik sobre arkeologia. Bueno, ez dugu, en general, guztiok ez dugu puta idearik de geopolítica, de nada. Osea, da, gure... Osea, ez gara ez da analista, ez da esaten duguna, segurazki gauza batzuk fake news izango dira. Osea, etorri basarie ona informatzeko. Ahora, etorri basarie ona antisemitas izateko, Osea, this is your place. Etorri basarie ona, pues hori, informatzeko do gauzak tal, pues ez arete leku on batera etorri. Esango dudana bai dala fuentes, osea, kontrastadas, ez dut ezer asmatuko, eta jakiteko, esango dudan guztia eta dut YouTubeko bideo batetik. De hecho, gomendatzen dizuet bideo hori ikustea Puto Mikelen bideo bat, deitzen da YouTuber, bueno. Puto Mikel, da gainera super majo, eta hauka bideo bat hitz egiten sobre konflikto Palestina-Israel arkeologiako ikuspuntutik begiratuta bera arkeologa delako. Vale. Orduan, pizkat kokatzeko, gure buruak kokatzeko. Benetan, ikusi bere bideoa. Nahiko luzetxoa da ordu terdiko bideo bat da, baina oso interesgarri. Puto Mikelen bideoak oso nahi dira. Zolik, niri pizkat astonak egiten zaizkit, bai. Ze hain luzeak izan da, hain baizte informazioa, buah. Total. Eta pizkat, Osa, ni be asko guztuko dut, baina eske ez aizo egunero sartzen ordu terdiko bideo bat sobre, jo que sé, los cacahuetes. Baina, bueno. El fosforo txuria erabiltzen ari da pastel palestinan herriaren kontra. Jakiteko, zuek pizkat kokatzeko, Israel como tal sortu zen 1948an. Vale? Hombre, dakizu nor hil zan 1948an? No, 48an. Bai, eta dakizu nor hil zan 1948an? Hori gero. 1948an, gero mesedez norbaitek zehozer esaten dute txatetik irakurri orain ez duelako txata. Bueno, 1948an sortu zen Israelko estatua. Jakiteko, munduko lehen estatua Israel herria defendatzen, nor uste duzue izan zara? Estatu Batuak? Ez. Alemania? Ez. Inglesak. Bai, es que no fallan, Erresuma Batua. Erresuma Batua egiten de las putas suyas. No, baina eske begira. Erresuma Batuak, urteaz dut apuntatu da, baina uste dut 1907an izan zala, atera zenean Arthur Balfour izan zala garaiko Arturo Valls garaiko Erresuma Batuko politiko bat atera zuen proposamena de la creación de un estado judío eta haien hitzetan hau esan zuen mendebaldeko zibilizazioaren txat sortutako miseria arinduko du arrotz eta are etxai gisa hautemandako gorputz baten presentziak. Agian ez duzu ulertu. Baina, berak, estatu judio... Judio euskaraz da judio, ez ezta? Judutar, bai. Estatu judutar baten alde zegoen, bera nahi zuelako judutarrak bere estatutik botatzea. Osea, bere helburua esen en plan, judutarrak maite ditut, ez, bera, estatu judutar baten alde zegoen, bere helburua zelako, Erresuma Batutik hauek botatzea. Vale, hau da, como si de repente, Europar Batasuna sortu nahi du, yo que sé, un pueblo gitano. En plan, símil.
Tio, imagina... Hau da simil. Osea, imaginatu que bihar Europar Batasunak esaten du, Indiako iparraldean sortuko dugu estatu, hijitoen estatu bat, hijitoek ez dutelako leku edo herri bat haiena dena. Eta asko maite ditugu eta nahi dugu haien estatu bat izatea. Así que mesedez sortuko dugu estatu hijito bat. Baina hemendik kanpo, Hemendik kanpo nahi ditugu. Imagina, horrelako zerbait, baina Espainiako estatuak eginda eta hasten da esaten. Jo, eske, botar barko ditugu hemengo jendea eta, bueno, claro, bere religioa, bere kultura eta guzti, hauek espesatzeko leku bat izateko eta errumaniar guztiak bere lekuak izateko. Du, eske literal, oza, hau irakurrin, puto Mikelek esaten duenan, zen tan literal, oza, gaur egun hori egiten badute, pues, gertatu zen, garai hartan berdina. Ez zuten ez, haien estatuetan, haien herrietan, judutarrik izan nahi, hasi zen, ideia honen alde egiten. Eta, zein da movida? Claro, zuk estatu bat sortzen duzunean, beste estatu bat dagoen leku batean, o da, Palestina dagoen leku batean, lehenek eta behin gertatuko dena, bertako herria desplazatuko duzu. Bertan, hiritar palestinatarrak, ez dakit, nola da? Palestindarrak bizi dira, eta orduan, sartzen duzu berrepente, estatu judutar bat, egingo duzuna da, bertako jendea kaleratu, eta gero, askoz garrantzitsua. Ez que al final, da, benetako emigrazio masiboa. Lit. Baina, claro, zein da movida, zuk sortzen baduzu de repente, estatu berri bat, eta zuk nahi duzu bertan, judutar guztiak batzea, arazo kultural bat egongo da, porque ez da berdin izango, erresuma batutik doan judutar bat, Frantziatik doan judutar bat, estatu batuetik doan judutar bat, bakoitzak testu inguru desberdinak bizi izan du, kultura desberdin batetik jaio egin dira, eta ezin dituzu bat batean batu leku berdi batean, osea, egongo da como txoko kultural bat. Erlijio bera izan arren, ezin dituzu bat batean sartu danak estatu batean, ez dutelako, nora da, la hitza, esan nahi duzuna, Bueno, subatzen dut, hebreoa izango dela judutaren hizkuntzaz da, baina hori leku guztietan, edo judutar guztiek hitz egiten dute, edo da orain Israelen judutar guztien como konglomerazio bat egotean, como estandarizatu den hizkuntza bat egiteko, edo lehendik ja ziren tipo beraiek hitz egiten zuten bere movida, naiz eta jo que se Frantzian egon ni hitz dute beraz, eta gero goitik bera ez dakit, baina justo hebreoa hizkuntzari buruz dakidan informazioa Mirenek eskaini dit. Eske Miren pizkapzionista. Baina zein da movida mundu mailan euskararekin gertatu zen bezala, euskara desagertzeko zorian egon zen, Franco dela eta pues, euskal mugimenduare, ikastoren mugimendu esker eta beste hainbat mugimendui esker, euskara berpista lortu egin da azkenen urteetan. Eta Maketo erratira esker, noski. Eta mundu mailan olako egoera bat bizi izan zuen hebreoak. Porque hebreoa esen erabiltzen ezertarako, zen flow latin, en plan, zen antzinako hizkuntza zen erabiltzen, eta Israel sortu zenetik, en plan, hasi zen pilo bat erabiltzen. Claro. Eta ordu... hizkuntza bat behar du. Osea, herri bat batzeko, lehenengo gauza... Orduan, ez dakit zehatz zer gertatu zen, baina, Mirenen, ez dakit bere aita edo, ez dakit nori izan zen bere aitite, edo sabe, edo ezagun bat, hori ikertzeko joan zen bertara, Israela, ikusteko, ia ber ze metodo erabiltzen dituzten, haien hizkuntza sustatzeko, ia metodo horiek erabili ditugun Euskal Herrian, Euskara alik eta gehiago sustatzeko. Aliantza Israelekin, Eta... Konexión Euskal Herri Israel. Entzun. Euskera hebreo. En plan, bueltatu zenean, bueltatu zen de bertan erabiltzen dituzten metodoak ez dira oso egokiak. En plan, bertan Claro, ez zidan ezer zehaztu. Orduan, nik suposatu nuena zen behartzen zutela jendea hizkuntza hortara hitz egiten,
edo ez dakit... Imagina ikastoletan zigortzea euskara den beste hizkuntz bat itxagetagaitik. Locura, loko. Literalmente. Literalmente. Zer jarri dute txatean, justo komentatu dute hor zer? Zerbait en hebreo. Guapo. Nork? El Patxi. Y el Patxi. A ver, orduan, nengoan esaten. En plan, sortzea identitate kolektibo berri bat oso zaila dala. Baina, zein da movida, Israeleko estatua Judeako zonaldean kokatu beharrean, Madagaskarren kokatu bazen, pues como que no cuajaría tanto. Edo kokatzen bazen, yo que sé, Australian, estarez. Baina eske justo, Israelgo estatua kokatu zuten leku ez estrategiko, baina leku berezi batean. Judeako eremuan, eta bertan, duela 3000 urte... Claro, hori zubatzen zen lehengo, bat hori Israel izan zen. Hori, Israeleko erreinua izan zen. Orduan, claro, haien txator izan zen, como un point oso gana de, claro, gu bueltatu bargara gure herrira. Eta horrekin hasi ziren haien identitate kolektiboa osatzen eta sortzen, hori zen bertako Israeleko helburua, porque claro, estatu berri bat zenez, lortu bar zuten, pues hori, nola da, irtetzen, como sentimentu kolektibo bat, plan, arro egotea Israeldarra izateaz. Eta hemen bine la movida, nola egin zuten hori sortzeko, zer egin zuten Israeldarrak haien estatua legitimizatzeko? Arkeologia erabili. Toma, tukutu. Conexión Atapuerca Israel. Claro, zein da movida, haiek egin nahi zutena zen egitea arkeologia, en plan, excavaciones, lortzeko informazioa de Israelko erreinua, duela 3000 urteko Israelgo erreinuko informazioa lortzeko, eta holan esateko, begira, hemen dau una vasija del antiguo reino Israel, orduan, hau Israel izan zenez, gaur egun Israel izan behar da. Poma. Honi behakizu nola deitzen zaio? Hola funtzionatzen du? Honi deitzen zaio historizismo kultural. Badakizuen nortzuk egin zuten be metodo hau lurralde berriak konkistatzeko? Lantzatu berko dudala. Bota. Naziek be sistema hau erabili zuten haien nola da haien espansioak justifikatzeko, vale? Zuek jakiteko. Adibidez, naziek egin zutena zen Alemanian arkeologia en plan egin movidas arkeológicas, ateratzeko cerámicas, hau nago esaten en plan mazo informal, vale? Eta gero joaten ziren Poloniako lurralde batera egin eskabazio berak, aurkitzen zituzten ceramika berak, aurkitzen zituzten antzeko ceramikak, eta orduan esaten zuten, hemen Alemanian aurkitu ditugun ceramika berak ditugu, hori zer esan nahi du, duela urte asko hau Alemaniaren parte izan zala, así que Polonia atakatu dezakegu, lehen Alemania izan zalako. Puma. Eta hori erabiltzen zuten justifikatzeko, legitimizatzeko haien erasoak. Baina, claro, movida da historizismo kultural hau ez duela ez hanka ez bururik. Porque imaginatu, modan jarri zen ceramika bat zala eta Europa mailan, jo que sé, edatu egin zala. Osa, gaur egun, justo, Putomikelek egiten duen simila da, imaginatu gaur egun Coca-Cola. Coca-Cola mundu mailan kontsumitzen da. Eta edaten da pio bat Coca-Cola. Edaten da, bai Euskal Herrian, bai Errusian, bai Erresume Batuan, eta 3000 urte barru, heltzen dela ona kolonia berri bat, eta esaten dute, gure ancestroak Coca-Cola edaten zuten. Eta Coca-Cola latak aurkitu ditugunez, bai Euskal Herrian eta bai Rusian, eremu guzti hau gurea da, gure
arbasoek Coca-Cola daten zutelako. Literalki, dakizu baitaren non aurkitu esakezu Coca-Cola? Israelen. Orduan, claro, Coca-Cola. da, como metodo bat ez duena esankaz bururik, porque agian garai hartan modan jarri zen basija konkretu bat, erabiltzen zena, egia da, garai hartan gauzak ez zirela datzen gaur egun bezala. Baina igual justo zonalde horretan edatu egin zen, jo que sea, Alemania eta Polonia aldetik, eta horrek ez du esan nahi zonalde guzti hori lehengo Alemaniaren azena. Sinceramente, Osea, eskabazio horiek eta aurkikuntza horiek zorazki izango ziren aurkikuntzak. Tipo, horra jaten ziren Alemaniako pertsonak, zientifikoak, egitera eskabazio batzuk eta aurkitzen dituzte gauza batzuk, me refiero, zu aurkitu ezakezu edo usten duzu gauza bat eta zen duzu, oiba, bozeko hemen! Hori ez dakit, baina igualmente, osea, egia izan arren, osea, imaginatu bai, osea, gerta daiteke, ceramika horiek aurkitzea, esoilik, jo que se, esoilik Israeleko zonaldean, be Palestinaren zonaldean, lo que sea, pues esan dako, agian modan zegoen, edo eroso zen, ceramika bat zen, porque jo que se, igual justo, piperrak transportatzeko itxela salako, eta orduan edatu zen zonalde horretan, ta punto, horrek ez du esan nahi, guztialen Israeleko, osea, Israeleko erreinuarena zenik. Eta claro, Israel zer egiten zuen? Claro, la movida da, gerra bat, porque claro, ez dakit badakizuen, baina Israel eta Palestinaren movida ez da duela hilabete batzuk kasi, osea, gerran dabiltza duela pi bat urtetik, osea, de hecho, sortu zenetik. Ni uste dut, ez da soilik Israel eta Palestina, baizik eta horko eremuko herrialdak ere, osea, herriak ere, Cisjordania eta lako. Hori da, hori baitere dekotela, Israeleki movida, Palestinaki movida, osea, es que, bueno, sin más, egingo dut parentesis txiki bat, ni egon nintzena unibertsitatean Sevillan, etorri zan mutil bat, palestindarra, itxeitera pizkat, bere bizitzari buruz, ze asoziazio baten barruan zegoen, UNRWA uste dut dela. UNRWA da Europako asoziazio bat, sin más, de mitiko como ONG bezalakoa, baina Europakoa, Europako zerbait. Eta horrean egiten zuen, bueno, sin más, eta etorri zan itxegitera pizkat bere bizitzari buruz eta holan, eta berak bizi zan Cisjordaniaren oso gertu, eta hortik, movida zen, ezin zira joan Cisjordaniara, bestaldetik Israel zegoela, eta sin más, bere, como que bere movida guztia, bombardeoak leku guztietik zetozen. Ez que bertan dauz herrialde asko oso hurbil. Eta hori, sin más. Pues, geroago Cisjordania ipatuko dut, baina zue jakiteko, pues hori, Israelen helburua zen, ba hori, como kontzientzia kolektibo, ez kolentzia, baina, sentimendu kolektibo, identitate, zitzaidan irteten hitza, identitate kolektibo bat sortzea. Eta horregatik, pizkanaka, hasi ziren, gauzak, ezakin esan, judutarrizatzen. Ez dakit nola zen. Adibidez, 1917tik, no, 1917tik, 1948an ja, ofizialki onartu egin zen estatu Israeldarra, baina 1917tik hasi ziren, bertan bizi ziren judutarrak, herrien eta hirien izenak aldatzen, ize judutarrengatik. En plan, Biblian ateratzen ziren izenengatik. En plan, para que parezca más todo, más judutarra. Ja. De aldatzen izenak, tara. Zeina movida, pues, gero, bigarren mundu gerra ostean, eta gertatu zen, ez soilik judutarren kontra genozidio bat egon zen, baina hijituen eta beste kolektibo askoren kontra, movida guzti horren artean orduan ja sendotu egin zen de estatu judutar baten beharra, eta orduan ja ONU, euskeraz da, ez da ONU, ez dakit nada orain, nazioarteko erakunde batuak, no sé. Sí. Baina, proposatu zuen el famoso mapa de nola banatu dezakegun Palestina eta Israel biak pozik egoteko.
Eta orduan, proposamen hori atera zenean ja, Israel ja sartu zen a tope de, jazta, eman digute el visto bueno, orain ja, hau, gurea da. Eta sortu zenean Israel egin zuena, egindako lehenengo gauzatarikoa izan zen sortu Departamento de Antigüedades y Museos. Eta departamento honen helburua zen, batez ere, aurkitza arkeologiaren bitartez, pues, basija hauek justifikatzeko hori Israel zara. Eta orduan, garai hartan egon ziren pila bat gerra, adibidez, 1977an, egon zen la guerra de los 6 días, 6 eguneko gerra. Gerra hau hasi bezain pronto, Israel aprobetxatu zuen, konkista, bueno, garai, justo 6 egun hauetan, Israele konkistatu zuen. Gaza, Cisjordania eta Jerusalén Este. Aprobetxatu zuten, konkistatu bezain pronto, egiteko expediciones arqueológicas eta gozak bilatzeko. Adibidez, badakizue Jerusalén en el famoso Muro de los Lamentos. Bai. Pues el Muro de los Lamentos, gerra hau baino lehen esen existitzen. 1977 baino lehen esen existitzen. Lehen garai hartan zegoen auzo palestindar bat. Que koste que garai hartan Jerusalén partekatuta zuten, porque claro, Jerusalén ezin zen ezta Palestinako, ezta Israelko hiriburua izan, claro. Porque zen como territorio neutro eta biena zen. Orduan, gerra honetan aprobetxatu zuten ez soilik eskabazioak egiteko ere haien kultura, besteen kultura suntxitzeko. Porque claro, ez bazegoen besteen kulturarik asko sobeago aldarrikatu halko zuten hori bakarrik Israeleko gauzak zituela. Orduan egin zutena zen, con la excusa de, es por el bien de la arqueología, auzo palestindar hori suntxitu zuten egiteko expediciones arqueológicas. Eta gero ja hor sortu zen el Muro de los Lamentos, gaur egun den el Muro de los Lamentos. Baina zuek jakiteko hori egon baino lehen zegoela beste movida bat. Eta, bueno, aparte eta ja bukatzeko, 1982an ere invaditu zuten el sur del Líbano, eta eraso hori egin ostean, bueno, egin bezain pronto ez egin ostean, egin zuten lehenengo gauza zer izan zen. Expedizio arkeologikoak egin justifikatzeko haien erasoak. Tío, conexión Israel a la puerca tal cual, Es que da esto, o sea, da literal. Egiten dutena, bastante rarete. Eta egiten zuten, justifikatzeko erabiltzen zutena zen, no, es que egiten dugu para justificar la Biblia. Ah. En plan de, egin nahi ditugu expediciones arqueológicas esateko que la Biblia es cierta. Cita. Biblia nateako da cita, arkeologia 2024 Cisjordania. Claro, porque la Biblia ateratzen da, duela 3000 urte, edaten zutela, yo que sé, té de matcha, eta orduan, aurkitu behar dute una muestra de té de matcha para decir, ves, la Biblia es cierta, y ya de paso, esto es territorio israelí. Toma. Orduan, aprobetxatzen zuten hori egiteko eta esta movida. Eta zimaz, bastante rarete. Eta uste dut ez dudala eser gehiago esateko... Vale, guda krimenak. Movida netan. Krimen no esaten da euskaraz. Krimena, no? No sé. Guda krimenak. A ver, informatiko. Zuk badakizkizu zein izan diren bereziki Palestina, que Israelek Palestina un genocidio como tal. Hombre, bai, baina metodoan badago tipo... A ver, niri que ofrecen zaizkit como los videojuegos. Dago como videojuego bat que da como muy mítico. Bai. Etxen dela Spec Ops The Line. Ah, bai. Esta escena bat, estatu batuak Bai, estatu batuak dira. Dutela fosforo blanco. Dela como arma química bat, que da como totxunga. Eta Twitterren irakurri nuen, Israelek erabili zuela. Israel fosforo txuria erabiltzen ari da. Toma, 100%. A ver, hau ez da como... Eta napalm. Baina, bueno,
Baina izan daiteke. Da krimen de guerra, baina erabiltzen dute gutxi. Bai. Osea, ere Rusiak adibidez probablemente erabili du ere. Eta bereziki nire arriskutsa irutzen zaidana da, lehenengo garela etxe egiten, Israelen propaganda, Israelen inteligentzia zerbitzuak egiten ari den manipulazioa, tipo, adibidez, Beñat, egon dara lehen begiratzen meme batzuk como Israelen kontra lako zerbait, eta ez ziren agertzen. Ez que kostatu egiten da, horik, segur... Baina, ni uste dut, como... Nago izan da Mossad. La mayoría de Occidente Bai. dago Israelen como a favor, ¿sabes? Ja, a ver, es que Europako jende nahikotxo... Europa eta Amerika... Bai. Israelen alde egon, segurazki Israelen alde egongo da. Baino, nahi historia ere, hostia, Gainera Israel erabiltzen du, osea, bai, obviamente, pues, lo pasaron regular, baina erabiltzen dute como Alemaniaren genozidioa como justifikatzeko krimen guztiak. Claro, eta... Tipo, kritikatzen baduzu Israel, pues zara antisemita, eta pues zara un... Bai. Eta hori da bere como excusa, no? Eta... Bai, ezin duzu kritikatu, jende guztia nazi bazara. Hasta la muerte. Ja. Aquí Jose puta. Bueno, eta gero, gainera, hau be ez dakit egia badan, baina duela gutxi egin zen virala Twitterren argazki bat de Israelen daudela egiten campos de concentración jende palestindarrekin. Bai, fijo, 100%. Ez dakit egia baden. Una cadena de televisión edo... Ez dakit nongoa zen. Que filtratu ditu como imágenes de como... Bai, Claro, orduan, es que en sí da como super fuerte, haiek daudela justifikatzen, Beñatek diona, daude erabiltzen denbora guztian, ze txarto pasatu genuen Bigarren Mundu Gerran, egia dala, genozidio bat egin zutela naziek haien kontra, egia dala, baina sufritu duzu guzti hori, bueno, haiek ez, haien arbasoek sufritu dute guzti hori, eta daude errepikatzen tal cual bizi zutena. Literalki egin dute el easy for al revés. Baina, ez que dauz egiten genozidio bera, osea, daude konzentrazio kanpoak egiten, osea, en qué momento? Eta gero, erabiltzen dute pilo bat sare sozialak garbitzeko dana. Bueno, eta Eurovision, adibidez lehenengo gara etxe egiten, hori da Israelen garpiketa, bere azkenan, bere... Osa, adibidez... Prentza, zerbitzu inteligentzia guztiak egiten ari dana, bere informazioaren manipulazioa, presioak hainbat erakundetan... Birala egin dena be duela gutxi, Israeleko Twitter kontu ofizialean, tuitatu zuten... Dago cuenta de Israel. De oficial, de Israel. Baina, en plan, estatu guztiek, en plan, Espainiak dauka bat. España, en plan, Twitter de España. A ver, baina ez da España, da Gobierno de España. Ah, vale. O sea, da también Gobierno israelí, ez da izango Israel como... Claro, no es de Sala, Israel. No, el Gobierno. El Gobierno. Vale. O sea, adibidez, Espainiako gobernuak tuiteatzen duena da mitiko de ha salido una nueva ley, el BOE, en plan, movidas así. Baina, bai, supongo, yo que sé, gobernuarekin zer ikusia duten gauzak, oza, ez dut erabiltzen esateko, qué buen día hace hoy, en plan, lako gauza. Dauka @Israel. Bai. Dauka @Israel. Baina, claro, tuitatu zuten duela gutxi, en plan, 30.000 pertsona Israeldarrak hil dira azkenengo egunetan, mesedez, 2 minutuko isilaldia hauen orean. Baina, biltzen duten pio bat, biktimizazioa, eta gero, amorrupio bat emati dena, gerra movida guztia hasi zenean, en plan, bueno, hasi duela pio bat urte hasi zen, baina jamasen hasi baino lehen, tuiteatzen zuten egunero zenbat misil bidaltzen zituzten. Osea, haien tuita zen, gaur bidalde ditugu 50 misil, eta idazten zituten, porque dau un emoji de misil, 50 misil emojiekin. Y ahora estas unidades de misiles que hemos enviado hoy. Literalki, Israel esaten. Misil. Baina, literal, es que eta zen, en plan de, nola kontu ofizial bat tuiteatu dezake, en plan, jaja, gaur bielitugu 50 misil. Ze guai, gif de misiles lanzando. Baina da, en plan, o sea, nola
tuiteatu dezakezu hori. Nahi baduzue, irakurri dezak, Bota. zein dira los crímenes de guerra. Venga. Esango ditut erderaz, porque... Bai, esan erdera. Itzuliko ditugu, venga. Matanza deliberada o causar grandes sufrimientos o graves daños al cuerpo o a la salud. Itxen, baina hau da, bale, osea, dira, guda krimenak, eta gozaten ditugu ea tik edo ez tik. Corte Penal Internacional de 2002. Vale. Zer da hori, korte penal? Jo que sé. Pues el 1 de julio de 2002, la Corte Penal... Ba, Espainiako gobernuak atera duen, berak Espainiako gobernuak konsideratzen duena krimen de guerra. Mundu mailan? No, o sea... Oi, baina hori, no dice la corte penal? Hau da como... Mira, a ver... Bi gauza dauzkat etxe egiteko. Varios países, sobre todo Estados Unidos, China, Rusia e Israel, han criticado el tribunal. ¡Oh! Casualidad. No lo creo. Bueno, irakurriko ditut. Tortura o trato inhumano. Check. 100%. Destrucción o apropiación ilegal y gratuita de bienes. Check. Obligar a un prisionero de guerra a servir en las fuerzas de una potencia hostil. No se sabe. Ya, sobre las guías. Privar a un prisionero de guerra de un juicio justo. Check. Deportar, confinar o trasladar ilegalmente a la población. Check. Tomar rehenes. Check. Dirigir ataques contra civiles. Check. Dirigir los ataques contra los trabajadores humanitarios o el personal de mantenimiento de la paz de la ONU. Check. Matar a un combatiente rendido. Probablemente seguro es que check. Probablemente check. Usar indebidamente una bandera de tregua. Bueno, está aquí. Asentamiento de un territorio ocupado. Check. Deportación de los habitantes del territorio ocupado. Check. Uso de armas venenosas. Check. Posiblemente. Baina hori, jakiteko, nork erabakitzen du zeintzuk diren en plan? Areko ONU que erabakiko du guztien artean. Como convenciones entre varios países. Claro. Tipo, ¿cómo es la Convención de Ginebra? Eta izango dira, ez daki zenbat estatu biltzen direla erabakitzeko guztien artean zer diren eta zer ez diren guda krimenak, eta como tipo erabakitzeko como para hacer las reglas del juego. Bueno, que nadie las cumple. Ya, pero bueno. Eta, eske gainera movida da, hauetariko bat betetzen baduzu, teorian zer, OTAN zure kontran jartzen da? No. Será un criminal de guerra. Hori da, zu, como que oficialmente, edo, como legitimo txadartu daiteke zu guda krimenak egin dituzula. Eta, pues, krimen bat denez, pues, agian, estatu batek, pues, elegibilitatea ban dezake, pues, esateko, pues, mira, ni ez dut egingo ez dakizer zurekin, porque zu eres un criminal de guerra. Y ya está. O sea, tipo, ja, erabekitzen duena da estatu bakoitzak. Edo ONUk erabakitzen du, igual botatzea ez dakiz estatu ONUtik edo jo que sé, no tengo ni idea. De hecho ez dakit ONU basan, baina ONU ez zegoen, Palestina ez zegoen ONUren barruan. Orain bai, no? Dago representatzaile bat. Egon daude guztiak. Dauz guztiak? Baina eske, Korea del Norte. Irakurri dut, Palestina ez dagoela, bueno, irakurri ez, en Teleberrian entzun dut, fuente fiable en teoria. El Mossad, tío, tiene el Teleberri. Palestina sartu nahi zuela erakunde ofizial batera, ez dakit bazen ONU edo movida totxa batera, baina ez dakit zer rialde, haien artean Israel, ez dut estatu batuak be, ez zuela onartzen bere sarrera. Hombre. Seguramente. Bai. Ez dakit, eske OTAN teorian dauz guztiak, ez da? No, OTANen dauz... OTAN, barkatu OTAN, ONUn. Bai, supuesto. En un principio dado guztiak. Ia guztiak, tipo países oficiales. Tipo Euskal Herria ez dago. Agian Transnistria ere. Tio, Kosovo non dago. Agian, tipo Donetsk. Zer zen Transnistria, me suena mazo. Transnistria da como herrialde bat, da como oficial, da como remanente de soviético, de la como supercomunista, eta dago Moldaviaren ondoan. Me suena, tío. Uste, Lethal Crisik egin dio bideo bat. Mi kolega, tío. Ni betere entzunon, nire amarekin hitz egiten, egon zala como kongresu baten, nire ama psikologa dela, eta tipo como analisis psikologikoa egiten estatu mailako konflikto egin. O sea, tipo, adibidez... O sea, analizar un país. Psicoanalizar un país. Israel-Palestina. Eta beraiek esaten zuten, hor zegoen pertsona esaten zuena,
hau da, tipo, berak nola ulertzen zuen konfliktoa ez zuen esan eserrez de a favor en contra edo zaki zer, suposatzen dut, hau izan zala pizkat, como ulertzeko konflikto eta ez alde edo kontra joateko. Digo, porque, pa que no esto. Baina esaten zuen, tipo, que segurazki gertatu zana da, que azken finean Israeleko poblazio guztia, eta hartu dezakegu Israel como imaginatu dezakegu Israel como pertsona bat bezala, eta pertsona bat bere pentsamendu eta guztirekin, pues Israel pertsona bezala, azken finean trauma bat du izandako persekuzioak eta isoelek Alemania naziko persekuzioak eta lehen baino Alemania, jakiteko gure entzulentzat, Alemania nazia baino lehen jendea rasista zen be judutarrekin. No, eta gainera pila historikoki eraso asko jaso dute. Adibidez Espainian ez daoz. Bueno, por alguna razón. Toledon bai. Bueno, Toledon, vale. Toledo dago petau de cosas de judío. Bai, bueno, baina aparte ez dao inon. La judería. Por algo será. No, baina egia da justo el barrio judío eta ez da judutar baterez. Ya. Algo habrá pasado. Eta orduan, pues tú imaginau dekozula hor como el trauma ese. ¿Sabes? Hori da azken finean como trauma bat da como memoria bat, oroimen bat, bizitako gauza super latxa, super violento eta holan. Eta zu orain, bigarren mundu gerra bukatzen denean, ateratzen dituztela judutar guztiak, ez dituztela nahi, inon bez. Osa dau, como tipo, ez dakizen bat itxasuntzi judutar betez, eta ez da herrialde baterez, esaten duena, ekarri ona. Guk egin dugu laguntza humanitar eta holan. Eta azkenean haiek, egin zutena zan, joan a Palestinako lekura, con la justificación esta, eta gaina, porque Palestina no se va a quejar. En plan, tipo, porque Palestina, y gainera, momentu horretan, Palestina, erresumako erreinuko parte zan. Claro, zen kolonia inglesa. Hori da, eta orduan, esan zu, erresuma batuak esan zuen, Palestinako zonaldau libre da, edo. Ba, edo, ONU gestionatzeko ematen du. No, claro, eta ONU ematen du baimena, hauei joateko zonaldo herrera okupatzeko. Ez que, horrako zerbait. Parentesi txiki bat, munduan gertatu diren movida ia guztien errua, erresuma batuarena. Tal cual. Tal cual. Mira, es que da una movida, o sea... Dire una lacra. Bueno. Batez ere, gerra gauzetan, en plan, lehenago, gerra bat egon den lekuan, lehenago izan da kolonia inglesa. Bai, seguro. Bueno, eta hori. Eta orduan, pues jaten dira, eta ya como que, de repente, imaginaos, izan zarela, betidanik, como, herri bat, herri gabe, osea, lur bat bagabe, lur ofizial bat zurea dana gabe, eta ja lortzen duzu lur hori. Eta momentu horretan, osea, como que Israel, como pertsona bezala, egiten duna da, hacerse fuerte, en plan, egin como todo lo que puedes, en plan, ya dentro de un poco de paranoia persecutoria baten barruan de no podemos, ezin dugu utzi berriz era gertatzea, eta orduan egin behar dugu edo zer, eta guztia balio du, eta guretzat metodo guztiak baliogarriak dira, gure defentsarako. Edo gure terreno bat izateko, bizial izateko, eta como tipo, o sea, da como una cosa de en el límite. Da pertsona bat ja guztiz paranoide de guztiak nire kontra dauz, betianik egondian nire kontra, eta ja por fin lortu ezaket defendatzea, edo gutxienez nire lekua izaten, nire leku segurua, nire konforta, y ya me voy a hacer fuerte aquí. Eta orduan hasten da con todo esto de, pues, leku gehiago lortzen, porque, bueno, pues, expandirse, lo mítico. Eta, bereziki analizi hau zan de el ataque de Hamasek egin zuen atakea Israelen kontra. Porque suposatzen da, izan zala atake bat, batekoa. Osea, gainera uste dut izan zala tipo, que Hamaseko burua beste, segon burua edo esta de liberación de Palestina, ez daki zer. Osea, partidu hori
horren burua zegen pertsona bat, eta justo aldatu zuten pertsonak, hori bigarren pertsona honek esan zuen, a matar. Eta horrezagatik, bat-batean, como que bota zituzten milaka misilak Israelen kontra. Osea, como que izan zen, erabaki bat, ez zegoela planeatuta tipo hilabetetik edo jakin... Bai, bat-batekoa. Osea, hori da. Eta orduan, itxeiten zana da, usu imaginau, herri bat, que literalki dau paranoide, en plan da, paranoia persecutoria de todos me quieren perseguir, guztiak hila nahi gaituzte, ezin dugu inortaz konfiatu, gu gurekin egon daitezke, en plan, una cosa como super barrurantz, eta de repente ikusten duzu, que benetan, te atakan, eta hil nahi zaituztela. En plan, de repente la paranoia benetazko birutzen dela. Bai. Eta orduan, como que momentu horretan, gainero pertsonetan ere egiten duena da, paranoia, para arriba, dices, pues era verdad, ya vamos con todo. Eta da como un mecanismo guztiz irrazionala. O sea, que azken finean azaldu nahi dan honekin da, Israelek erabiltzen ari den como pentsamendua, edo Israeleko kolektibitatea erabiltzen ari den esto, da gauza bat patologikoa de autodefentsa patologiko bat, de un ataque eta un no sé qué, ikusi gabe zer gertatu den, zer egin duten eta zer gaitik eman den atake hau, eta mugituta desde pues, paranoia persecutoria honetatik, eta de me quieren atacar, eta egia bihurtzen da, eta gainera horrezagatik hain zaila da, como konbentzitzea haien herrialdea, a ver, vamos a ver que zer egin duzu zuek hau gertatzeko. Osa, tipo, zerbait gertatu da lehenago, gero egora honetan bukatzeko. Osa, tipo, jamás ez da sortu edo el Partido por Liberación de Palestina ez da sortu así de la nada. Osa, sortzen da, porque literalki botatzen izarete jendea berrerrietatik eta holan, baina ez dira kapazak ikusteko, porque beraien burua dau como en un bucle paranoide, patológico eta irracionala. Eta orduan, pues hori, como que Israel es irracional, o sea, como herriaren pentsamendu eta gainera entzuten duzunan jendeari, jendea irrazionala. Ez dela soilik, eta ja komentatu dugu, ez dela soilik orainazi mugimendu hori. Plan, lehenagotik ja, de hecho, haiek hasi ziren erasoekin edo espansio horrekin. Sí, baina porque hasierako Israel eta gaur egungo Israel oso ezberdina da, osea, daukate Palestinaren zati oso handi bat hartuta. Bai, baina lehen ez egon gauza guztia de propaganda egiten ari zan, edo eizain fuerte, tipo, ez zen una cosa... Gizarte aldatu da, osea, 1948an Israelko estatua sortu zenean, pues no estaba Twitter, osea... Eso en Twitter esateko en plan, ¡jaja! 56 misiles hoy. Baietz, pero digo, pero gauza hori guztiak, eta estas cosas como de guztiak gure kontra dauz, no sé qué, gure kontra dauzen guztiak naziak dira, o sea, azkenean... Bai, eta gero be adibidez sortu da como... ¿Sabes? Del beldurra de nos quieren muertos otra vez. Bai, eta gero be sortu da mundu mailan, pues como pena kolektibo hori de bai, sortu dut. Bueltan naiz. El Spidermander. Osea, mundu mailan be sortu da pena hori de, jode, bigarren mundu gerran asko sufritu zuten, no sé qué, orain ezin gara hauen kontra joan, asko sufritu zutelako, eta no es plan de... Osea, sortu dute ere como defentsa hori. De, hau... Pues que se egiten badu beste estatu batek, pues como que eraso ingo zuten lehenago, baina pues adibidez hori Alemaniarekin gertatzen den bezala. Osea, Alemanian adibidez debekatu dute, osea, aparte de que bertan nazismoa super debekatuta dau, baina debekatu dute Israel naziekin konparatzea. Plana como krimen fataliko de ezin duzue esan Israeldarrak, osea, Israel estatua, Israel estatua nazia dala. Eta hau como beldur hori de ezin gara joan Israelen kontra,
Israelen judutarrak daudelako eta judutarren kontra dagoaz naziak gara eta naziak txarrak dira. Orduan sortu da como hori buruan, eta horregatik estatu batuak baina hori Israel sortzen ari den gauza bat da. Osea, bereziki beraien lana da. Hau ez da, bueno, segurazki Alemanian igual bai gertatu izateke naiz eta Israel egin edo ez egin gauzak. Baina hemen Euskal Herrian edo Frantzian edo Espainian sortzen diren horrelako pentsamenduak horiek Israel sortzen ari da. Osea, Israelen aldetik egiten dira, azkenan bere propaganda da gure kontra dauzen guztiak naziak dira, porque judutarren kontra dauz. Eta naziak judutarren kontra zeudenez, ba orain, zuek nazia zarete. No, potente. Ez que gainera, haien pentsake, bueno, ez guztiena, ez? Baina adibidez, judutar ortodoxo muturrekoenak, adibidez, gomendatzen dizuet unortodox telesaia, da telesail txiki bat, 4 kapitulo duna, eta kontatzen du justo emakume judutar ortodoxo baten bizitza. Además, emakume baten ikuspuntutik nola bizi behar duten dana de literalmente umeak izateko prestatuta daude, no seke, eta haien helburua da arek eta ume gehien izatea Bigarren Mundu Gerran judutar asko hil zirelako, eta orduan emakumeek orain lortu behar dute alik eta ume gehien izatea lehengo judutar populazioa berlortzeko. Osea, hori da judutar batzuen judutar ortodoxo batzuen pentsakera. Osea, haude oraindik nahiko... Bai, no. Pero bueno, a ver, hori jende osea, poblazio guztitan da jendea, pues, pentsamendu, no, ez dakit, atrasatua deitzeko... Atxeratu bueno, bai. Atxeratua deitzeko como legitimitatea dagoen, baina bai, como pentsamendu son misoginoak, osea, ideia segurazki arrasistak, LGTB-fobokoak, eta hori. Mira, holan, ez dakit si bien al cuento, baina justo lo de gogoratzea iragana, institutoan gaudenean, batxiergoan gaudenean, lehengo batxiergoan eskaini zuten gure institutoan joateko Alemaniara. Eta batzuk joan ziren Alemania, nik ez nintzen joan, porque es una pasta. Eta gure gerako batzuk joan ziren. Eta justo, haietariko bat nire laguna zan, en plan, nire lagun bat joan zala, ez dakit nori izan zen, ez dakit izan bazen esti edo naroa. Encima joan zala, eta kao, bertan, ez ekiten ez alemanieraz, ez da naroa, ez dakit edo naroa edo estik, pues kao, hitz egiten zuten familian ingelesez, bera zegoenan. Eta etxean zegoenean, lehengo egunean, mitika comida familiar, bertako aitak atera zuen el tema de, badakigu iraganean gure arbasoek gauza txarasko egin zutela, badakigu... En plan, como, momento silencio eta atera zuen lehenengo gauza izan zen de, badakigu naziek mundu mailan fama txarra dutela, baina, bueno, asko... Nos arrepentimos mucho de nuestro pasado. Bai, asko da mutzen direla haien iraganaz, ez dietela representatzen hori, haiek jaz direla hori, eta mundu mailan islapen hori edo hori dutela, sin más, en plan, como lehengo egunean ezagutu barik ateratzen zula el tema de, tal. Etortzen da leste. Pues etxeko umea, Franco. Claro, pues Franco. A ver, ez dakit holan gertatzen bada, baina da un poco lo mismo de joaten basa, yo que sé, familia judutar batekin eta ateratxa, gutxi gara mailan, ez da? Ez que asko hil zituzten Bigarren Mundu Gerran. Ez dakit. Holako gauza bat, en plan, ok, pues yo que sé, ateratzen badugu, yo que sé, republika sale batek, ateratzen badugu gai berdina de, gutxi gara, es que guerra zibila lo que tiene, ¿no? En plan, duela pilo bat gertatu zen. Bueno, sin más, así como break. Bueno, egin nahi nuke amaiera txat edo ja amaitzar gaudenez, itxeitea ze marka, enpresa edo lakorik erlazionata dauden Israelekin edo, bueno, orain esaltuko dut. Eta pizkat, pues, boikotonen parte inez,
A ver, lehenengo gauza, nori boikote egin? Pues bitu, a Israel, lo primero. Adibidez. Bigarna, estatu batuak, literalmente, Israelen, tokotu. Defendatzaile nagusia. Tokotu Biden, tokotu. Eta egia esan da Europa guztia. Bai. El PAC. Europa guztia baitare hor dago, barruan. Bere eskutik jaten. Baina beno, eta gero hemen, horretaz aparte, hainbat enpresa eta hori gauz. Adibidez, agertzen da, hau ez dut inoiz entzun, baina igual zuek ezagutzen zuen, Agresco Carmel, da fruta saltzen duen enpresa bat, eta Israeli da. Pero bueno, nik ez dut inoiz ere ikusi, así que, ni idea. Gero... hau? Bai, hori. Gero, Jordan River, King Salomon eta Adi Climb, edo lo que es bait. Que datilak saltze ditunak, baina baita ere, ez ditut, era israeli da. Joan flow a las famosas, en plan, me da igual los dátiles. Gero dago Nestlé. Nestlé da clásica, tío. Ze relazio du, Osem Investments dekola sede Israelen Nestleren 50% parte no, bai, da... Jabea dela. Jabea da, hori da. Orduan, por eso, naiteke Nestlé Israeldar baten... Mira, es que Nestlé como aparte, o sea, Nestlé da como de las peores empresas que existen en el mundo. Bueno, aparte. Da, lagun bat du, tola pequeño break de hate a Nestlé. Bueno, nire aitak lagun bat du, askotan joan dala Afrikara, pues mitiko umeak laguntzera, no sé qué, eta urte baten joan zen Nestléekin batera. Pues Nestléek eskintzen zuelako mitiko de recogidas de, bai, bilduko dugu ez dakit zenbat janari Afrikara bidaltzeko. Eta bero joan zen Nestléekin batera janari hori heltzen zela ziurtatzeko. Esan zuten, helduko zala, bidaliko zituztela 20 tanke, o sea, ez tanke de guerra, en plan tanke de janari, vale? Eta soilik bidali zituela, rio, lau, eta gero bidali zuen janaria zela janarik era claramente Afrikara ezin duzuna bidali. De bidetik izorratuko dana, oso txarra, no seke, kalitate txarrekoa, de... Tratu oso txarra izan zutela, orokorran bertako gobernuz kanpoko erakunde horrekin, orduan, pues, kontra Nestlé, o sea... Egiten dute publizitate asko de direla oso onak, baina na. Gero dago, Laika, dela pipas saltzen dituen marka bat, eta supatzen da eroskin saltzen dala. Eroski sionista! Eroski hijos de puta! Gero, McDonald's. Kolaboratein du... Bueno, McDonald's da raro, da raro la razón. ¿Zer? Zein. McDonald's rarete. Zergatik, zer egin du? Bai, osea, da como que partatzen du... El apoyo norteamericano, militar, económico y diplomático del Estado de Israel. Hori da como... Pues, no era norteamericano e Israel. O sea, estatu batuetak... militar, económico y diplomático. O sea, ha mantenido dirua Israeleko ejertzito hori. Uste dut dela, estatu batuet eta Israelen arteko erlazioa sendotzen duen enpresa bat dela. O sea, tipo, pues, hoen arteko tratuak eta hori guztiak hobetzeko... A los militares una McFlurry. Alde dagoen, edo horren alde egiten duen enpresa bat da edo dirua jartzen dorreko. Cada militar judío una McFlurry. Coca-Cola, Fanta, Schweppes, Sprites eta horrelako guztiak, osea, pues hau guztiak Coca-Colaren parte da direnez, pues Coca-Colaren enpresa subsidiario guztiak, pues honen esto. Se Coca-Cola empresa subsidiada de Coca-Cola en Israel, osea, dago como Coca-Cola Israel existitzen da. Básicamente. Eta badekola hortik enpresak Israelen. Pues hor laguntza ekonomikoa egiten du, azken finean. Danone eta Evian. Danone ere? Danone ez da frantsesa? Bai, baina 1988an beraren sedea ez fabrika erosi zutela zerbait Israelen jarri zuten. Eta honen pues honen Coca-Cola malo, gora Euskal Cola. Hori da, gora Euskal Cola. Benetan existitzen Euskal Cola? Uste du baietz. Tu, benetan, oza, hori, probatu nahi dut hori. De Cola como empresa, edo sedes, edo horrelako gauzak Israelen, orduan, pues... Euskola? Honen garapen ekonomikoa laguntzen duen enpresa batala. Gero agaitzen da LZR, Lázaro, patatas,
baina hau Mercadonan saltzen dira. Hijo lusa. Ze honen erabiltzen dituzten patata Agreskoren patatak dira, lehenengo komentatu dudan enpresa. Gero dao, Sodas Stream, direla, pues, ere como tipo Coca-Colako bezalako edariak, eta israeli da. Simplemente Israel sortutako enpresa bat da. Caterpillar, Cat. Tu Cat me suena. Ja, eskau da. De excavadoras. Bai. Eta pues parte hartu zutela beraien produktuak en la Palestinako eremuaren okupazio. O sea, locomotora Cat, o sea, yo que sé, la grúa de Cat egin zuen Palestina etxe batean. Takatu! Suposatzen du, yo que sé. Motorola. Bueno, Motorola, que clásico. Gauzak ematen dizkola Israeleko... Motorola da harto, Israel, es que eso te irakurri. En plan, además suministra misiles guiados, radares, fusibles para bombas, Ba, es que sistemas térmicos, etcétera, al ejército. Kala, gauza elektronikoetan laguntze duela Israeleko ejertzitoari. Saltzen dizkiola gauzak. HP, ordenagailoko marka, Harto, bai. Pues que lagundu duela Israeleko garapen ekonomikoan, gauzak sartzen, tratuak egiten, eta ora. Intel, que ahí no nos libramos ni uno, Ya. Intel, empresa socia desde hace varios años de Israel, o sea, socio de Israel, como socio de Atleti. Bueno, fábrica dituztela hortik. Athletic Club ere da boicot Athletic Club. Bai. Amigo de Israel, claro. Nor da. Dira bestis. Claro. Baina nor. Tu tío, es broma. No serio, sala. Luego pensaste en plan, pues yo que sé, igual. Ojo, orain sartzen da Orange. Porque akordak dituelako Israelekin, Victoria's Secret, porque... Victoria's Secret ez dago lola indio. Dituztelako, Calvin Klein, pues lan egiten duelako Israeleko enpresa batekin, Hugo Boss, bueno, dago enpresa bat, unos principales clientes de Delta Galil. Delta Galil da enpresa israeli bat, eta honen barruan edo honi produktuak ematen dizkioten enpresak dira Victoria's Secret, Calvin Klein, Hugo Boss, Tommy Hilfiger, Nike, Playtex, Gap, No, yo soy Plex. Donna Karan, Levi's, no, Levi's no. Hostia, Levi's loko, Da, supatzen da dela, enpresa bat finantzaten duela Israeleko kolonia ilegalak den konstrukzioa. Osea, Israelek territorio palestinoan egiten ari den eraikuntzak finantzatzen dituela. Levi's. Celio. ¿Celio? Bai, Tú, estas sudaderas de Celio. Nipa, ¿no? No es broma. Bai, pues Levi's bezala. Levi's gauza berdina. Timberland, dela ere arropa. Su presidente ejecutivo, bueno, bere burua sionista dela. Marks and Spencer, ni idea. Zara, Inditex guztiarekin barrun. Ze Inditex erlaziotuta dago Hasbrim, Lazarchan, Israel LTD. Será alguna movida israelí, empresa delako zerbait, pues segurazki Zararen arropa eta telak eta guzti horra boiatzen dituztela edo prezioak edo negozioak egiten ari dela haiekin. Aba, da kosmetika. Aba taldea. Replon, dela beste kosmetika enpresa bat erlazioetatu dagoelakoan Aba, dela enpresa israeli bat. Sephora, Abarekin erlazioetatu dagoelako. Premier. El Premier, el editor. Bai, de cosméticos, no sé. Premier edita los edits de misiles. De Body Shop, de la cosméticos, de L'Orealekin lan egiten duelako, eta L'Oreal dekola enpresa subsidiaria bat Israelen. Garnier baita ere. Vichy catalán? No, Vichy cosméticos.
Lacombe, bete de cosméticos, es que, bueno, cosméticos, no sé, ez dakati eriz Cacharel, palakatu, Biotherm, La Roche-Posay, Maybelline, Elena Maybelline New Rubinstein, York. Johnson & Johnson, Hori de nenes, no? bai, Hori daumen arropa en marca. Estée Lauder, de cosméticos baitere, Clinique, Nanas, Nanas Diastropajos, que Israel egiten dira, Epiladies, Israelen egiten direlako, Epiladies ez da Toujurs, movida bat, en plan arazo bat. toallitas para bebés de Toujurs, Israelen egiten direlako, toallitas de Carrefour, Israelen egiten direlako, Imaginarium, Imaginarium B! Imaginarionen jostailoak Israelen fabrikatzen direlako, erakitzen direlako, bai. Imaginarium. Has Bai. Rumicup, Oso top. Rumicup de la empresa israelí bat, Teva de la medicamentos estos, marca israelí Stanley, de la de herramienta herramienta empresa bat, Le L'Oreal, o sea, exfoliante Le L'Oreal, cosméticos, design in París, eta gero Carrefour. Porque Carrefour deko mila gauza Israelen sortzen edo fabrikatzen dienak. Eta Carrefour, osea, boikot Carrefour. bai, eta Carrefourren pipak, eta ez daki zer. Eta honetan jotzen duna horiek. Es decir, garrantzitsuenak, L'Oreal, Carrefour, McDonald's, Coca-Cola, Imaginarium. Baina, ja Imaginarium gutxin dauz. Ja ez dauz lehen Zara. Entonces, que Zara orduan da, Levi's, Zara da Hilfiger, toda la gran vía. Nike, Zara da toda la gran vía. Levi's, eso es el Calvin Klein, De Orange, Bai. Intel, HP, Motorola, Danone, Nestlé, eta nahi baduzue baita ere Eroski. No, Eroski es Mercedes. Pero que Eroski egiten saltzen ditu pipa batzuk Israelen produzitzen direnak. Eta zure ordenagailuak que procesador tiene. Claro, baina nik ez dut erosiko ordenagailu bat. Jaque mata. Ez dut ordenagailu bat erosiko. Carrefour... Jende oso polita. Ederra da. Conexión, Beñat, Eroski. Te ha dejado fatal. Spiderman, te ha dejado fatal. Oh, Chandan, for what? Pero sin más, que boicot Israel, hijos de puta, genocidio bat egiten ari dira. Todos los miembros del ejército. Egin barko litzateke Alemania naziarekin bezala hartu Israeleko ejertzito guztia kartzelatu edo, bueno... Kartzelatu. No, egiten da juizio bat eta erabakitzen dana. Epaiketan erabakitzen dana. Gero, poblazioa... Baina, galdera, badakitela un melón super grande. Baina, zaudete, akaso... nola, ez dakit nola esaten den pena de muerte euskaraz. Hilketa erabakiaren alde. Ni ez, la verdad. Ni estarez, horregatik dinot. Horregatik dinot, osea, kartxelara eta listo. Bueno, epaiketan erabakitzen dana. Alfecot. Con el letal. Que el letal tiene que sacar más vídeos. Israeleko ejertzitoko guztiek joaten dira El Salvadorreko kartxeletara, Guatemalako kartxeletara, da orai munduko kartxelarik handiena, no? Ez zuten zabaldu... ez, ikusi nun bideo bat de mítico podcaster fascista. Mítico The War Project. No, atera zen gizon bat esaten de que gaur egun, que sé, lapur asko zeudela Espainian, inmigrante gehiegi, no sé qué, eta bere ikusten zuen irtenbide bakarra zen Espainian eraikitzea Europa mailan dagoen kartxelarik handiena eta sartzea soluzio bakarra kartxelarik handiena bertan Espainian eraikitza eta sartzea danak hor barruan pa que no molesten y podamos vivir tranquilos.
eski imagina gainera, irten, oza, hori dela, zure buruen egertzen den, iterbide bakarra, tio, hartxa. Munduko kartxaik handiena sortza. Jende guztia, eta sartxa kartxela baten, y a tomar por culo. Listo, está listo, mundo ideal. Es que literalmente, erresuma batuak proposatu zuena, Israel estatu bat, oza, estatu judutar bat sortxekin batera da. En vez lurralde bat egita, sortxa kartxela gigante bat, pa los que no queremos. Es que resuma batuak dira como el verdadero villano. No, es que erresuma batuarekin atera esaket hainbeste tema. Ja, nirago ikusten The Crown, y qué locura. Es que Txipren egin zutena, Korean egin zutena, ez dakit gehiago, Israel. Bueno, Israel eta Palestina. Palestina egin zutena, baina, es que haibes egin zutena Txipren, nik ez nekien la movida de Txipre, daudela como bi pentsakera, no sé qué, baina daude como bi estatu Txipren, baina dau parte bat dela turko-txipriotas, eta besta da greko-txipiotras. Ez dakit nola euskatzen den, barkatu. Eta Turkia, bakarrik, onartzen duela mundu mailan turko-txipiotra horiek como estado. En plan, como beste mundu guztia ez, beste mundu guztiak solik onartzen duela parte greko-txipiotra. Vale. Eta, bueno, semaz, daukate rollo flow muro, oza, ez da muro, da como OTANek eramaten duen zonalde bat dela como zona de, que no es de nadie, eta pasatzeko bestaldera da una movida, daukate behor, da como Korean duten bezala, dagoela zonalde bat eramaten duela OTAN, pues... OTAN es, no? Oi OTAN, jo, beti esate dut OTAN, tío, ONU. Barkatu, esate madudan, ez nahi OTAN aipatu. Boikot OTAN. No, esaten, ONUk eramaten du, pues Korean eramaten duen bezala, zonalde bat dela como la zona que no es de nadie, pues Txipren be, dau zonalde bat ez dena inorena, banatzeko bertan izan zuten movida bat, eta zeratik izan zen movida hori, lehen izan zelako kolonia britanika. Eta Korean gertatu zen berdina. Qué cosas, Sin más, en plan, sin más. Eta gauza hori, gero, ez dira kontatzen. Ez que nik adibidez ez nekien Txipreren movida bideo bat ikusi nuen arte. En plan, gero nire aitak esaten, los youtubers son unos manguis, no sé qué, tal. Pues aita, pues, unos manguis. Youtuberri esker ikasi dut gauza bat. Pues bai, pues, eta iruditzen zait interesgarria. Begira, erresuma batuko errege bat, tipo, dago el tío que se está muriendo. Bai. Gero dago la vieja. Elizabeth de Second. Bere aita. Bai. Eta gero dago bere aitaren anaia. Bai. Pues hori zen un pedazo de nazi increíble. Hombre, es que erresuma batuan milaka nazi honberdia, vamos. 100%. Mangi, hoy se txurten. Pero creo que itxagin zuen, en plan, en la Segunda Guerra Mundial. Ilsi gorra, eskerrik asko. Itxagin zuen con Hitler. Arcado testicular. Baina, bigarren mundu gerran... claro, hendik ez zegoen Elizabeth. Elizabetheko aita. Aita. Eta, como, Guerra Mundialaren, como, antes... Lehenago, bai. Que abdicó. Interesgarri. Literalmente te crea un lore, Bai. Galdetu Spider-Man zelan dago Lander. Ondo, no? Bai, o sea, duela gutxe gontzen zubi baten, literalmente zubi bat. Ipar Korean dago. Eta bidali... Eta beisbol partio batean. Beisbol, egonda bere lehenengo beisbol partio batean, eta oso aspergarri izan zala. En plan, 5 orduko partio bat super aspergarria. Eta, pues bere mobidekin dago, en plan... Mate, no sé qué, gora eta bera. Dau, gran lanarekin dago orain, kepun kepan. Asiko da, bere TFG da biderketei buruz, uste dut. Bai. Eta gero... Txora bera, zehatzen ari da, iruko taula egiten... Igual lauka ere sartuko du, edo hori da bera nahi duena, baina ez dakigu. Eta galdetu du be Spider-Manderrek. Nipa. Galdetu du, zer da mangi? Hoi zer da, mangi da en plan, pues como... Tolai. Bai, como que no hace nada, en plan... Como mangi da quien te manga. Mangi da quien te manga. Ah, quien te manga. Claro. Me gusta de manga, de un manga. En plan, me ha robado un mangi. Tipo, da una forma no racista de llamar gitano. Tío. Baina hori, benetan, oza, youtuberretatik, bat, ez guztietatik, baina YouTubeen asko ikasi daiteke,
ikusi YouTubeko bideoak, YouTubeen ez egin dagoen kasu guztia zuen egia da. gurasoei. Eta gauza interesgarri batekin gustatuko ditzetake iztea maketo hau, Puto Mikelek esaten aipatzen du bideoan, baina gaur egun ikasten dugun historia, ikasten dugu pertsona batzuei interesatzen zaien historia. Porque adibidez, Honekin ados. porque adibidez Israelen lehen kontatu dizuen movida de egiten zutela eskabazioak aurkitzeko tal, claro, lehengo antzinako Israelko erreinuan, osea, existitzen zena izan zen duela 3000 urte, baina erreinu hori gertatu esan, egon ziren beste zibilizazio asko, egon ziren zibilizazio musulmanak, egon ziren beste batzuk orain burura zaizkit etortzen, baina historiako zati horiek ez zaienez interesatzen Israelekoi egiten zutena zen suntzitu para llegar a las capas que interesan. O sea, gaur egun ikasten dugun historia, queda mítico, el imperio romano, no sé qué, en plan, erromatar imperioa izan zen duela 2000 urte tal, baina gero bidetik egon zen beste guztia, edo lehenagotik egon zen beste guztia, ez denez interesatzen, ez da horretan dirua sartzen edo ikertzen. Ez delako interesatzen eta puto. Bueno, a ver, es que ezin da guztia saldu. Historia, ikasi dut, Egiptoko, baina era sakon batean, DBH-en. Bai, karaisorako etxen. Guk ikasi genuen Egiptoko historia. No, Ez que niegon itxen. Ez dakin ordel. Ez, Carmelon ez, baina Carmel. etxen ikasten zen. Pues es que, baita ere mira, nik casi no sé, pero ya a Mesopotamia bai. Igual es como tú, sabes que sare egiptólogoa, baina bai, Baina eske adibidez, nik hau ikasi nuen bideo baten de el mayor genocidio de la historia de la humanidad, izan zela Mongoliako bat. Ni hori ez nekien. Tío, porque Mongolia pilla muy lejos. Tío, ¿cómo que pilla muy lejos? Ese izan da, el mayor genocidio de la historia Tío, literalmente del mundo gertatu da Mongolian, eta behintzat, ez nago esaten ikastea erasakon batean, baina ipaketa bat egitea. Kamboyakoa. Zein? Kamboyakoa. Pues adibidez. Bai. Zutela como peña que era lista. Baina, Era del Pol Pot, ¿no? Hori da del Pol Pot. edo Bruselan, Belgikan egin zen, a ver, yo no quiero hori ez da ikasten, ez da irakasten markatu. Mira, nik ez ditut nire etxeko zabaiari harriak bota nahi, baino guk en Historia de España asignaturan ikasi genuna izan zen Karlistaldiak, España, Euskal Herriko Euskal Foruak, no sé qué. Euskal Herriko nazionalismo eta langile mugimenduak. Frankismo Euskal Herria. Anbotoko mari ez genuen ikasi. Tío, o sea, no, literalki Espainiako historiaren asignatura hasten da 1800 urtean, gutxi gora bera, eta ia guztia Euskal Herrian sartzen da. O sea, ez da Espainia mailan sartzen. Baina ez gero da Frantzian sartzen. O sea, me refiero, hor baita ere gauza batzuk kentzen direla, ez dirako interesatzen, edo baita ere, ez dagolako denborarik ikasteko guztia, eta gauza batzuk gehiago interesatzen dira, bestak hau komentatu nuen nire herria Leonetik hurbildau eta bertan lagunak ditut Leongoak direnak, eta bertako historiako Espainiako azterketa desberdina zala, porque claro, autonomia erkidego bakoitzak bere kurrikulum propioa du. Baina eska adibidez Salamanca hasten dira tipo los reyes católicos. Hori, edo lehenago incluso, Claro. O sea, tipo la reconquista eta honako gauza. Claro, gero, yo que sé, Katalunian izango dute bere haien gauzak, edo Galizian, edo ez du soilik beste hizkuntza bat duten herrialdetan, diot. Digo yo que Murtzian zeo zer izango zuten lehenago, no? Zuek adibidez, ikasi duzue como el reino de Navarra eta horrenako gauzak. Karlistadetan. Bueno, Karlistadetan bai, no, bai Nafarroko reinua historia de 1500 baina bai aipatzen zela, foruetan be, Nafarroa, adibidez ikaso genuen, Nafarroak galdu zituen Euskal Foruak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa baino lehenago. Bai, baina ez da aipatzen Nafarroko reinuaren historia, ¿sabes? Claro. A ver, era sakon batan ez genuen ikasi, baina bai ikasten da. Lehenago eitea... Importante.
Ni aldena baita zure zonaldeko historia ezagutzea asko zobe Espainia mailako historia baino, baina me refero. Que horretar salto daiteke esta cosa de gauza batzuk kometitzen dira eta beste gauza batzuk. No, baina hori, baina egia da denborarik ez dagoela, bueno, depende. Esta cosa es... No, depende. Porque ni adibidez aurten justo eskolan eman dudala historiako klase bat, 6. mailako ikasleentzat suposatzen den historiako klase bat, eta euskal kurrikulumean, ikusten baduzu euskal kurrikuluma, teorian, 6. mailan eman bardena da erregeak, en plan, Espainiako erregeak. De 1800 urtean zeuden erregeak, katolikoak ez, baina zen, 1800 urtetik 1900 urtera gertatutako Espainiako historia. Hori zen, eman barzana, gizarten 6. mailako ikaslei. Eta esan nion nire ikaslei, hau da, eman bar dio dana, klase hau prestatu bar dut, eta esan zean, ni lo intentes. En plan, ez duzu hau landuko, gure ikasleak, ez dakite, jo que se, gauza, oinarrizko gauzak, ez dakite noiz sortu zen idazkera, noiz, pues jo que se, lehenengo mundu gerran zer gertatu zen, edo ez dakite, pues jo que se, antxinaroan gertatu zena, cosas super básicas, eta orduan landu genuen izan zen hori alde batera utzi, eta ikusi gainetik gizakiaren historia guztia, oso gainetik eman da, eta ikusten soilik gauzarik garrantzitsuenak, entre ellos, paperaren idazkeraren asmakizuna, Erromatar Imperioaren erorketa, iraultza frantsesa, en plan, historian garrantzitsua izan diren gauzak, porque no era plan de horlako gauza bat ematea. Horratik, nire ustez be, landu behar dira, mundu mailan garrantzitsuak izan diren gauzak, egia da gu nahiko ikuspegi occidentala dugula eta Erromatar Imperioa ikusi behar dugu, venga, ikasi oso garrantzitsua dela. Baina nire ustez... Erromatar Imperioa eta Egiptokoa dela como el imperio más... Egiptokoa, nik adibidez saiatu nintzen hori sartzen, baina zuek komentatukoa nire kasak esan zidan, oso guapo dago Egiptoko historia, baina ez dago denborarik. Bai, aipatu nuela, en plan, izan zela Erromatar Imperioarekin aliantza bat egon zela, gero hori zela, baina oso gainetik, gero azterketan ez nuen sartu. Baina dinot, gero... No, big bakarrik penkatu zidaten azterketa. Nahiko ez da penkatu, nahiko gutxo hon ziren. Penkatu zenun, ez zuten. Beraiek ez dute peskatzen, zu penkatzen dituzu. Zuk penkatzen dituzu. Ni egin nuen azterketa super erraza. Eta ikusi daukat drive. Hijo de puta, No, benetan. Akaz guztiak esaten dutena, ni azterketa super erraza da. No, ez zen ikasi behar. Mira, ikasle batek jarri zidan, neukan denbora lerro bat. Azkenen ariketa zen denbora lerro bat. Vale? Kristo aurretik 4.000 milioi urte eta gaur egun. Hostia, puta, Zen... Ta sido. Duela, zen... Josu, aipatu, hiru dinosaurio del Pleistoceno. No, baina, ziren gauza en plan de lehengo gizakia lehen... nola zen, sedentarioa zen, cosas de este tipo, vale? Baina, galdera, zegoen zatiba de... Kristo aurretik 3.500 urtean, zer gertatu zen? Urte horretan, idazkera asmatu zen. Ume batek jarri zidan, Bigarren Mundu Gerra. Jarri zidan, Bigarren Mundu Gerra gertatu zela. Kristo aurretik, o sea... Mundu Gerra bat le parece tan antiguo eta tan fantasía que le parece muy antiguo. Baina, es que, gainera, zen en plan, tu jartzen badiazu, jo que se jartzen badiazu... Kristo aurretik 1.200 urte, Kristo jaio zen. Jartzen badiazu, 1789, que zen beste aukera bat zela, Frantziako iraultza. Ok, ulertu dezaket, pues agian urbil dauz, estás confundido, Segarren mailan zauz, ok. Tu, Kristo aurretik jartza Bigarren Mundu Gerrak, que Bigarren Mundu Gerra, más o menos, te suena un poquillo de bombas, en plan de, no le hago dira Kristo aurretik bombak. O sea... Pues que igual es verdad que está aquí zer den... O sea, tipo, bere buruan ez du izango estrukturari de Kristal Retik zer den 5.000 urte zer diren. Horregatik zeratu nintzen azaltzen klase horretan. No, lo cojonudo da gero 7 bat atera zuela, esterketan. Baina, claro... Picao, yo soy pinche del 7 todo picao. No, o sea... Nada. Ondo,
nik ez du nahi inork ez gainditza, oza, claramente ni helburua da guztio gainditza, baina, joder, ematen dit, ez dakit, amorru, baina da, en plan, benetan dakizu idatzi duzuna, egin duzu alazar eta eduki duzu sortea, oza, nire helburua ez da azterketa gainditza, mela zu azterketa, nire helburua da zuk ikastea edo jakita un poco conocimientos básicos de historia. Eta jartzea Kristo aurretik gertatu zela mundu gerra bat, pues me parece en plan de que esara oso adiegon. De... Mesedes, tío. Ya, igual gauza enrollatzen, ¿no? Egin dezakegu, maketo historia... Eta traes al Siro, porque da... Ekarri al Siro, que da... Historia... Vale. Baina jarria bestia eta bukatzen dugu. Spiderman-ere jarri dugu... Por cierto, atzo ikusi nun Dorremiren lehenengo kapitula agian biziada bat dator, bai mesedez. Eta komentatu Spiderman nire telefono zenbakia duzu, komentatu gustuko duzu kapitulu bat edo zozera aipatzeko, sin ningún problema entzun. Esan, Josu, gustatu zaipio bat kapitula porque no sé qué, no sé cuánto. Neska txikitxak ikusten ari da Josu berriz ere. Porque oso guapo. Da como... ¡Hola! Ikusten duzuenan Avatar. Bueno, Avatar ni que fuese, yo que sé, da amabia malagurtekume bat. Es 12 garmaia. Amabi urte. Toma, jódete. Eskerrik asko jaun Andreok! Gaur gurekin batera! Irralen aurka egotagatik! Eskerrik asko, bueltatu dira maketo saioak, nor daki, porque principios urrengo azteko maketoa planeatuta dugu, baina gonbidatuak onartu behar dute gure gonbitea. Así que onartu arte ezin dugu ezer konfirmatu. Hori, eskerrik asko benetan, musu handi bat, eta urrengo